Eduard Glissant poeta martinikarraren aipu batekin abiatu gara, zeinetan berak aldarrikatzen zuen Karibeko irla kolonizatuetako biztanleak irakurri ahal izateko opazidadea aldarrikatzen zuten. Nolabait, mendebaldeko ikuspegi dikotomikoak irakurri nahi zituen irla horietako biztanleak modu argitsu, modu transparente batean, eta nola berak aldarrikatzen zuen horren aurrean, mendebaldeko ikuspegi horren aurrean eskubidea zutela opakuak izateko. Orduan, pixkat ideia horretatik abiatuta, ibili gara opakotasunaren ideia horren bueltan egon diren beste autore batzuekin, Alana Judith Butler eta pixkat berak horren inguruan egiten dituen hausnarketa batzuekin, eta baita ere Mackenzie Wark idazleak nolait opakotasunaren ideia nola ekartzen duen esplikatzerakoan pixkat ez bitartasuna edo ikuspegi ez bitarra, ez binarioa. Eta pixkat nola aldarrikatzen duen bere lan guztietan, azkenean opazidadea badela, nolabait ihesbide bat mundua zentzu dikotomikoan, kasu honetan sexua eta generoa, gizon, emakume, ar, eme, pixkat dikotomia horietatik ihes egiteko modu estrategiko eta erresistente bat. Aldarrikatzen du opakotasuna, sistema patriarkal eta kapitalistaren kontrako posizio moduan. Azkenean, horiek esplikatu ezin dezaketen hori delako identitate bat, erresistentziatik eraikitzea, edo munduan egoteko modu horiek modu erresistente batean esplikatzea. Alegia, ez izatea irakurgarriak, hain zuzen ere, epistemologikoki boterea ezarri nahi duten horientzako. Eta pixkat hori ere ekarri dugu nolabait esplikatzeko zineman, kasu honetan gure interesak amankomunak direla, Irati eta Bionak askotan saiatzen garelako nolabait ihesbide horietan aurkitzen beste gauza batzuk, eta zinema pixkat norabide horretan erabiltzen dugu.